Zuengan korrikak zein ondorio psikologiko uste duzu izan dituela? Ni erotuta utzina. Korrika da tsunami emozional bat. Karreran, momentu bakoitzean, ordu betean emozio pilo batetik pasatu egiten zara. Ostiral bat zen eta Lizarraldean pasatu zen korrika eta esan duen, bueno, egingo ditut pare bat kilometro, zen gero badut entrenamentua, horrengo gunean partidoa. Eta, claro, emozio horrekin, azkenan egin ditu 15 kilometro, entrenadoreak botazian bronka bat, kristona. Ordura arte kanpainak ziren jende guztia leku batera eramatea. Mamesera bai euskarari, kilometroan herri batetara. Orduan pentsatu genuen, kanpaina bera leku guztietara eramatea, kontrakoa egitea. Hemen furgoneta bat ikusten dugu, bakarra alda. Ez, bai edo bai, bi bihar direz. Inkesta bete zuten erdiek, esaten zuten postasuna eta zoriontasuna zutela korrika pasatzen zenean. Eta beste batzuk ere esaten zuen emozio negatiboagoak bizitzen zituzten. Txune, sensazio bat. Hori da. Nik esango nuke Ane Lordik berak esan zuena AEK-ak korrika beharko ez balu ere, nik uste dut Euskal Herriak korrika beharko lukeela. Joan bizi behar duzu eta orduen ulertuko duzu bene-benetan zer den korrika. Hiri huts bat gauza kuriosoa da. Bere edertasuna ezin ukatu, baina deserosotasuna sorrarazi dezake. Naturaren erdian aldiz, bakardadeak eragiten digun sensazioa oso bestelakoa da. Bakea eta isiltasuna. Baina natura ez da mutua. Nork ez du atsegin txorien kantua. Belarria zorroztuz gero solista itzelak entzun ditzakegu. Baina animalia guztiek ez dute gaitasun bera. Horra hor altze harrak, ikusgarriak eta dotoreak. Baina emeak erakartzeko erabiltzen duten marruaz, ezin gauza bera esan. Hienaren barreaz bezalaxe. Baina jakin ezazue, haien barre desatsegin horrek komunikatzeko modu konplexua gordetzen duela. Gizakiok ere barre egiten dugu. Frogatuta dago barreak zoriontasunan eragin zuzena duela. Endorfina eta dopamina sortzaile aparta baita. Hau da, gure ongizate emozionala indartzen du. Ongizate emozionala ez da zerutik erortzen den zerbait. Eta hori landu egin behar den zerbait da. Baina, helburu partekatuak izatea lagungarria izaten da. Bai, konfiantzazko erlazioetan bezala, ez da? Azken batean, helburuak partekatuak bali badira, asko zer eta hori korrikako oso ondo betetzen du. Kike, pentsa, gaur hemen erdi hutsik dagoen Baionako plaza honetan amaitu zen, korrikaren azken edizioa. Zirrarari sentitzen duzu? Orain, hemen. Orain? Zirrara? Ez beretik. Kike, orain zirrarari sentitzen duzu? Zirrara, oio ipurdi ari zain jartzen. Zerra, Euskal Herrian korrika esan da, ia mundu guztiak badaki zer den. Gehienok egin dugu, ikusi dugu edo parte hartu dugu bertan. Baina zergatik txertatu da korrika horren sendo Euskal Herrian? Asmatu zutenek espero altzuten horrelakorik. Nola ikusten dute korrika herritarrek eta ze emozio sorrarazten die. Jasmin, Oier, Estebe, zuek korrika induzu hirurok, ez? Bai. Eta zu, Jasmin, kanpotik etorri zeinean, bazenekien korrika bat zela edo hemen jakin zenuen? Enuen idearik etorri nintzenean, hasi nintzen pixka murgiltzen euskal kulturan, ez? Eta deskubritu nuen korrika, eta geratu nintzen, flipatuta, batez ere kontzeptuarekin, baina gero nola jaso nituen, ez dakit informazio asko honen inguruan, batez ere AEK-an, eta gero nola pasa nintzen teoriatik praktikara, ikustea zuzenean zer zen, bai iruditu zitzaidan, ez dakit interesgarria eta batez ere emozio asko. Emozioak aipatu dituzu, ze emozio? Ez dakit zirrara ezberdinak adibidez, bizi nuenean lehenbizikoz duela 6 urte,
bizi nuen ahotsa.info komunikabidearen eskutik grabatu nuen eta oroitzen ez oso ongi nola sartu zen korrika Iruñera, zen Erratxate auzotik elurrarekin, dena elurtua, eta bueno, sartu zitzaien ezakite, oie. Zuek ere, emozionatzen zarete? Bai, ni ikaragarri. Osa, txikitatik bizi izan dut korrika eta izan da zerbait berezia, ez? Osa, nik konparatzekotan esango nuke olentzero egunarekin bezala, ez? Ola, badatorrela, ez? Badatorrela, eta hori itxoiten ari gara nola iristen den korrika eta ikusten dugunan, ez? Jende hori guztia korrika eta gure gana badatozela eta gu batuko gala horretara da, ez dakit deskribatzen, ez? Baina emozio ensalada bat potentea, ez? Bai, ze gaina Lizarra gero eta euskaldunagoa da, baina Lizarran ere giro berezia sortuko da, ez? Eta nik ere horretatik badauka pixkat, ez? Esaten duzun bezala, Lizarra da eremu ez oso euskaldun bat, ez? Baina zorionez badoan poliki-poliki bere tokia hartzen euskara ere. Eta horrek ematen zion ere berezitasun hori, ez? Ikustea nola eremu ez oso euskaldun baten ginen jende asko, ez? Euskaren aldekoak eta euskaltzaleak, ez? Eta ez gaude bakarrik hemen, ez? Osea, asko gara. Bazan beste kasua da. Bai, baztan zorionez herri euskaldune da, euskaraz bizi gara, nik asteak paste ditut gaztelera solastu egin gabe, eta alere, bueno, badu bere eragina korrikak, nahiz eta herri euskalduna izan, denek bizitzen dugu modu beresi batean, urteak pasten dire, eta iduri du, bueno, ohituko zarela ez korrikara, baina aipatu duten bezala Oierrek eta urduritasun hori beti dago. Bizi behar da, deskribatzeko, haunitzetan kostatzen zaigu ez, esplikatzea ez dakien bati zer den korrika, eta, bueno, saiatzen gara, lasterketa bat, hau bertze, euskararen alde, baina azkenean akitzen dugu denek ondorio batekin, eta da joan bizi behar duzu, eta orduen ulertuko duzu benetan zer den korrika, ze bertzenaz arrasa zaila da esplikatzea zer den. Eragina aipatu duzu, zer egin du? Egun horietan nik nabaritzen dut, ez dakit, euskararen erabilera ez dakit igenen den, bereziki, baina bai, orain hain garrantzitsua diren sare sozialetan eta badago euskara gehiago erabiltzeko joera bat. Korrikak sortzen du euskaren inguruen olako input positibo bat, alaitasun bat, aldeko jarrera bat, eta nik uste dut hori behar duela euskarak bizi dugun egunotan. Aipatu duzun orain justo sare sozialen eragina eta nola bultzatu zituen ez, bultzatu zuen euskararen erabilera. Edozein momentutan konektatzen zara eta ikusten duzun non dagoen korrika. Niri honek eman zien bizitza, ez dakit edozein momentutan esnatu eta ikusi non dagoen korrika. Inkluso parrandan lagunekin, ez dakit goizeko ordu bi ordu irutan ikusi, begira hor dagoen, ez dakit Bizkaian. Ez dakit horrek sortu zigun, ez dakit sentimendu berezia. Eta anekdotarik izango duzu edo bizipen bitxiren bat? A ber, Nikola bote prontoan, ni bakizu, futbolean ibili izan naiz, ez, urte askoan, eta... Ondo gainera. Bueno, eskerrik asko. Ostiral bat zen, eta Lizarraldean pasatu zen korrika, eta esan nuen, egingo ditut pare kilometro, zen gero badut entrenamentua, horrengo gunean partidoa, eta, claro, emozio horrekin, korrikak eramaten zaitu, eta azkenan egin ditu 15 kilometro, entrenadorea gotazian bronka bat kristona, hurrengo gunean, somatzen duen nekea, eta esan duen, hau berriro ez dut errepikatu. Eta partida irabazi edo galdu egin zen? Ez naiz gogoratzen. Baina da bitxia, uztartzen dira, kirola, alde batetik kirola, korrika egitera, baina festa giro batean bezala, musikarekin eta saltoka eta ez da gira, bitxia, oso bitxia. Behar bada horregatik dauka arrakasta, edo zergatik du halako arrakasta? Niri emozionatzen hau, jakiteak ez dela eteten, eta edozein momentutan, edozein ordutan, minututan, segundutan, badagoela norbait egiten duena korrika euskararen alde. Azkenean dela, ekimen bat, mugimendu bat, aldarrikapen kolektibo bat suposatzen duena, eta parte hartzen duzun momentutikan zaudelako ere babesten zerbait, ekarpen bat egiten, esaten AEK-ko irakaslego eta langile guztiei daudela bakarrik, eta hor zure aletxoa jartzen duzula. Eta, aurtengorako prest? Bai. Bai, noski baiet. Hasteko gogoz. Eskarrik asko, Hirukote, eta orain Izaro zure txanda, seguro zuk ere emozioen inguruko erantzun politiak jasoko dituzu. Imaginatzen dut korrika askotan hartu duzula zuk parte. Bai? Zergaitik? Bueno, hala tokatu zait eta oso ekimen hunkigarria iruditzen zait, orduan euskaltzale bezala parte hartu dut. Ni egia esan telearra naiz, orain dela 8 urte ibiltzen naiz hemen.
eta lehenengo aldian ikusi nun, eta, bueno, zoragarria erutu zitzaidan, lehenengo aldiz. Egia esan da, zerbait bizitu beharra. Hori emozio hori sentitzeko da, zerbait bizitu behar dena momentukoa. Neuka nire alaba motxilan, eta korrika pasa zen hemen herritik, eta elkartu nintzen. Hitz bakarrean definitu beharko bazenu, korrikak sortzen dizun emozioa, zein litzake? Zirrara. Bai. Zirrara, bai, eta arrotasuna ere, bai, bino, zirrara. Zan berdet ere orain dela 2 urte, Bai. azken korrikan, lekuko eraman nuela. Lekuko eraman zenuela. Bai, Hor ere ze emozio. Guraso elkartean, guraso elkartetik oso emozioa potente izan zen. Berezia dela, azkenean hainbeste jendek parte hartzea horrelako ekintza batean, munduan bakarrik hemen gertatzen da eta horregatik berezia iruditzen zait. Eta korrikaren aurretik urduritasuna, bai. Beldurra? No, urduri. Urduri. Bai. Musika entzutea eta dena, jendea. Korrikaren ondoren, somatzen dezu emozio hori mantentzen dela, beste emozio batzuk sortzen direla? Nolabaiteko ajea uzten du, bai, ala iruditzen zait niri, eta ez dakit, motivazioa eta, bai, arrotasuna, benetan. Korrikaren inguruan duzun anekdotarik edo bizipen pertsonalik edo... Bueno, azkeneko urtean, hemendik herritik nahiko azkar pasatzala. Eta kostazu izango erritmoa jarraitzea, baina bai. Gainera ordu txikitan izan zen, ez? Bai. Txikitan, eta pentsatzen pixka motela jungo zela, eta hola, zezena harrapatu gintzen. Berauneko rotondatik pasari, eta orduan zegoen super, hola, eta aurkitu genuen atajotxo bat eta juminen eskaileretatik. Trampa intzen duten. Bai. Bueno, izan ditut ez, bizipen asko, jende askorekin, mino gehatuko naiz, iazko korrikarekin, azken finean lehenengo korrika izan zen aekide moduan, eta azkeneko kilometroan eskin ziguten guri oarsoaldean, oarsoaldeko kide hori, pankartara matea, eta... Azken kilometro gura bai, Jona Nuñez, neharrez. Izugarrizko karga emozionala. Bai, eta gero izugarrizko ajea bai urrengo egunetan. Uste dut urrengo 4 egunak gaixo pasan ikuna, baina Hori ere beste emozio bat. Bai. Ondorengo emozioa. Baina hainbeste merezi izan zuen, bai, oso politia izan zen. Korrika. Excuse me. Gehieno korrikatik pasagara, edo korrika gugandik. Baina bakoitza gure bizipen propioak ditugu. Izan ere, Inbeskoetxeak 2012an egindako ikerketa baten arabera, herritarren 89%ak korrika ezagutzen zuen. Datuak ordea 14 urte ditu. Beraz, pentsa genezake gaur egun korrika ezagutzen dugunok, 100% inguru izango garela. Oreka ez galtzeko oinarri sendoa, hause da gure leloa, posiblea da klik aldatzea. Amaia, zuri korrikak oio ipurdia jartzen dizu. Bai, dudari gabe. Txikian nintzenetik gaur egunera arte, beti danik gertatu zaidan zerbait da. Parte hartu izan duzu, baina zu korrika ere ikertu duzu. Eta aipatzen duzu besteak beste korrika zerbait bada emozioa dela. Biztan da, parte hartzaileek emozioa baino ez dutela adierazten korrikan zehar. Nik esango nuke gaur eguneko gizarte hipermoderno, azkar eta individualista honetan korrikak desberdintasun handia erakusten duela bere izaeran. Kolektibo baten parte izateko aukera ematen du korrikak, denek aldarri baten alde egiteko aukera ematen du, bakoitzak dituen aldarrikapen desberdinak kaleratzeko, bakoitzak euskararekin duen atxikimendua birgogoratzeko eta beste hainbat eta hainbat ezaugarri ditu korrikak, emozio horiek kaleratzen dituenak eta gainera jendearen parte hartzen masiboa sustatzen duena. Beraz, oro har, emozio positiboak, baina badira beste emozio mota batzuk. Bai, inkesta bete zuten erdiek, esaten zuten postasuna eta zoriontasuna zutela korrika pasatzen zenean. Eta beste batzuk ere esaten zuen pena edo emozio negatiboagoak bizitzen zituzten gehien bat korrika pasa eta haien... Utxune, sensazio bat. Hori da. Eta Amaia, zura aurretik korrikaren inguruko beste ikerketa batzuk ere egin izan dira. Tartean, Teresa del Vallerena.
zer dio ikerketa honek eta zuretzako baliagarria izan dela imaginatzen dut, ze zentzutan? Teresa Elbaiek 1988an egin zuen bere ikerketa, eta bera esaten zuen korrikaren indargunerik nagusienak bai elementuen erabileran, bai simbologian, zein kultur tradizioan babesa duten mekanismoetan oinarrituta zegoela. Eta naiz eta momentu historikoak eta garaiak moldatzen edo transformatzen joaten diren. Eta Teresaren ikerketatik zurera zuk zer erantsi diozu? Ados nago Teresa Elbaiek esan zuenarekin, elementu eta simbologia eta kultur tradizioan oinarrituta ez balego korrikari kostatuko litzaioke aurrera ekitea, baina egia da, aldarriak eta korrikan dauden gai nagusiak moldatzen edo transformatzen joan direla. Beraz, egungo gizartean nolabait ere islatzen da korrikan, eta hori da agian aldatzen joan dena. Hori da. Eta Amaia, furgoneta barruan, zuk bereziki zer emozio sentitzen dituzu? Askotan urduritasuna, harrotasuna, negar egiteko gura handia sortzen zait. Askotan, gehien bat pasadenean Baionara heltzen ginen momentuan, eta aurten gaineran Bilbotarra izanik, Bilbon egongo den momentu potente hori suposatzen dut oso gogotsu eta sentikor biziko dudala. Ze ondo. Mila esker Amaia eta biba korrikaren indar emozionala. Azken aldian furgonetak nolabaiteko etxe bizitza bihurtu ditugu. Gure aisialdia luxu osoz bizitzeko aukera paregabea. Baina furgoneten benetako funtzioa gauzak leku batetik bestera garraiatzea da. Normalean gauza handi eta pixutsuak, baina baita arin eta delikatuak ere. Bestalde, gidaririk beharrez duten furgonetak ere, dagoeneko hemen dira. Baina ez da korrikaren furgonetaren kasua. 14 orduko txandak egiten dituzten gidari bolondresak ditu, eta furgoneta horien kasuan gasolinarik onena guztion ilusioa da. Tira, Kike! Animo! Korrika! Korrika! Ez dakit ni bai? Entrenamendu ederra, ona. Ondo, Kike? Bai, korrika! Ez dakit ni bai? Geratu egin marko gara. Hemen, haude! Jararen alde! Zakite, Kike? Lasa. Kontxi, Matuso! Ez zinoten neatik aldituko, ez da? Ni sasoi betian nago, Bai, biztan da, Kike. Bueno, Matu, Kontxi, zein da zuen funtzioamen furgonetarekin? Bueno, gaurkoa benpilo nata ekartzia, bada nahikoa. Zaindik ez txugu prestaketa bukatu. Eta, bueno, hementxe, hau prestatzen pizkat aritzia edo esku bat botatzia, auzolanian aritzia. Nik Matuk erratzen dian ahitzen diat, bertzerik ez. Ni morroi lanak. Mira, ez dit kaso egiten, Ni saiatzen ez, bera nahi du egiten du. Eta Matu eta Kontxi, aipatzen dezuen lan guzti hori, voluntarioa da? Bai. Igual, aurreko txandan arotzak egin zituen muebleak, ez dakiz zer, egurra ordaintzen dugu. Baina arotz lana doain. Hemen furgoneta bat ikusten dugu, bakarra alda. Ez, bi. Bada antzinin joaten dena, eta bertzia berdin prestatua gibelin. Demagun edozein gauza baten handik edo, bat gutxingo balu, atzekoa pasatzen antzinera, korrika ez delako inoiz gelditzen. Orduan, bai edo bai, bi bihar direz. Bi furgoneta aipatu dituzue, barruan zen jende joaten da eta txandak ere aipatu dituzu. Hori nola egiten da? Txandak dira 14 ordukoak. Horrek erran nahi du, ez zaizula beti berdin tokatzen edo gabazo egunez. Ze 12 ordukoak ingo bazen ditu, batzuk ingo zuten beti egunez eta berze batzuk gabaz. Orduan kasu honetan 14 ordukoa direnez, 14 orduko txandak, bazoaz ordutegien antzinera. Egun bat galtzen da. Egun bat, bai. Jendearentzat 10 egun irauten badu, gu 9 lo bakarrik egiten ditugu. Txikitan bezala, 9 lo. Ez da, jaten dugu egun bat. Eta orduan txandaka juten da, 8 lagun, txanda, 14 eta juten da, tokatzen da, gutxi gora bera berdintxu. Hau prestatzen nari ginela eta furgonetariokin, egon behar genuela, aipatu genuena, mundu guztia galdetzen du, baina hauek, iztia gelditzen eta premia sortzen danean, ze gertatzen da, hauen nola moldatzen dira? Bueno,
Galdera ona, Matu? Mutilok erresago genuen, pixa egiteko edo korrika juten ginen tak, eta pixa egin etortzen ginen, harrapazten gintun korrikak, ez? Baina neskentza problema bat zen. Eta orduan, okurritu zitzaigun behin, komun portatil horietako bat. Hala ere, gertatuko zitzaizuen ere, baten bateo argazkilaria dala, beste jeitsi eta ezen berriro ego. Bidean galduta ustea, ez? Bai. Eta orain... Ez da izango abiaduragatik, abiaduragatik ez da. Leku batzutan. Gabaz espada benpin, hori da. Gabaz eta malda betxi bada gaizki, Eta orain, tira. Baina lehen, telefon hori gabe, angaitu zinen mendian eta alturitas. Ezin zenun komunikazio, eska nahi gertatu zait, eta gero karabanak harrapatzen bazaitu, portua igotzen, atzeratzen bazaitu, gertatu izan zen, ez dakiz gertatu zelako norbait istribua, gero ezin duzu rekuperatu. Karabanako kotxe bat aukeratu, karabanako kotxean sartu eta igonazu gora. Eta berarekin, edo kapotean eserita, prorota, igotza dituzte. Eta Kontxita, Matu, inoiz geratu zarete benetan ez aurrera ez atzera? Furgonetarekin arazoren bat eduki, eta geratu behar izan. Den ezin da kontatu. Eta furgonetatik ikusi duzuen momenturik xelebrena, bereziena? Bitu, nik xelebrena errango dut, nik furgonetan ibili nintzen korrikan, iparraldean goizeko ez dakitze ordu txikik ziren, ata izen gizon bat, pijama, batoia eta zapatillakin korrika. Hori, ordu txikitan. Zapatillak aipatu dituzu. Bai, horren gizko zapatilkin. Etzen Matu izango ikusi zen edura. Ez, beste bat. Edo inspirazioa handik dator. Lezagarrita badaukat, hola markak eginak antzontzilotan kalean ibilia, eta hola baditut, oseak, izan nintzen perfectamente. Ez, binoi ez jintzen. Pues claro, ni etxean nago, eta beti eroso juteko zapatillak etxean zaude korrikan zaudenean. Furgonetan, eta orduan, behin eraman ditut zapatillak, eta ja gehiago zapatilla, eta nila beti zapatillak ikusten naiz. Hombre, euriat egiten badu jartzen ditut playerak. Mila bestela normalean zapatilla. Kontatzen duzuenagatik korrika oso barrutik bizi duzue. Zuengan korrikak zein ondorio edo zein onura psikologiko uste duzu izan dituela? Ni erotuta utzina. Ikusten da. Ni erotu nago, osea, ni beti esan dut ni privilegiatua izan izela, ez? Osea, privilegiatua sentitzen izela, eta mundu guztiak egin beharko lukela bat, karo, ni txanda emateko prestatzen nago. Nik ez dakit esplikatzen, eta ikusten zuen sensazioak, eta nik askotan esaten dut, nola ez dugu gerra irabazten, euskararen gerra irabazten, eta a huevo dago, ikusten duzu furgonetatik, eta ez da posible. Eta jende guzti ikusten duzu, eta iparraldera juten zea, eta jende pila bat, ze guztiz baratzen da. Nik ezagutu dut, Gipuzkoako edo Bizkaiko herri normaletan baina jende gehiago, kaskante inguruan, goizeko ordu bitan, astearte batean, petau. Bikote, eta baldakizue, korrikako edizio guztiak batuko bagenitu, zenbat kilometro izango genituzken? Eta dira, 10 kilometro orduko, leheno, 10 kilometro orduko, bider 24, 240, bider 2000 izango hori dateke, korrika bakoitzak, hasieran geixiago eta orain gutxixeago, zegoen motelago da. Pues biderkak eta litzateke. 24 izango litzateke, 24.000, 48.000, munduai buelta bat, eta piko. Hortxe biliko da. Baitzarete hori, bai? Gertu. Mila bederatziehun eta laurogeiko lehenengo ediziotik gaur egunera arteko 24 korrikek 50.000 kilometro inguru batzen dituzte. Pentsa, munduaren zirkunferentzia 50.000 kilometrokoa izanik, mundu bira korrikan egiteko nahikoa eta gehiegi. Marka aparta, Elkano bera ere atzean uzten duena. Pentsa, atarratzetik abiatuta Errusiako puntaraino joan gintezke, naukanera. Hemendik Alaskara salto egin, Kanada zeharkatu eta Groenlandiara. Eta handik aurrera egin eta Euskal Herrira berriro. Getariara adibidez. Juan Sebastián, zure mundu beran Groenlandia ukitu zenuten? Ez,
baina jakin ezazu munduari lehen bira emateko 1125 egun behar izan genituela. Aiba, gure kasuan, korrikaren edizio guztiak batuko bagenitu, demagun, urtarrilaren batean hasiko bagina, irailaren 17an amaituko genuke. Ze itxura aurtengo korrikak? Egin kontu. Aurtengo korrikak 460 herri pasako ditu, 2175 kilometro egingo ditu, eta 1.000.000 herritar ingururen partaidetza aurre ikusten du. Getariatik pasako da? Ai, noski. Eta horren arira oparitxo bat ekarri dizu. Horrela bai txit dotore. Jon, zure ikerketa taldea korrikaren ondorio psikologikoak neurtu ditu. Zuek korrika nola ulertzen duzu, zer da korrika zuentzat eta ze funtzio sozial beteko luke? Guretzako korrika herritu kolektibo bat izango litzateke. Hau da, gizarteek haien batasuna bermatzeko beharko luketen fenomeno sozialak, ez? Aldizka, pertsonek beharrezko dute bilkura kolektiboetan elkartzea, haien kidetasun sentimenduak eta eraberritzeko. Jon, jakina da, orduan eta gizarte individualistago batean bizi garela. Testuinguru horretan korrikak zer eskaintzen du? Korrikaren garrantzia ulertzeko, igorra edo hitzaldi baten erabili zuen metafora bati heldu altzaio, igorrek azaltzen zuen itsaso individualista honetan, banaka itotzen egon beharrean, korrikak itsasontzi bat bezala funtzionatuko lukeela. Gizarte individualista honen eragin negatibo hauek lausotuko lituzkela, ez? Hau da, bakarrade eta isolamendu sentimenduen eragin kaltegarri horiek ere murriztu litzatekela kidetasun eta batasun sentimendu horien bitartez. Eta zerk egiten du korrikak hainbeste jende biltzea? Korrika ez da soilik bizipen emozional individual bat, da bizipen emozional partekatu bat hori hasteko. Eta bestetik bizipena autotrascendentala da. Hau da, pertsonak bera edo norbera baino handiagoa den zerbaitekin konektatzen duela. Euskalduntasunarekin, batzuk konektatzen dira arbasoekin, ondorengoekin, hau da, espiritualitate forma ezberdinak hartzen dituzte. Eta horrek egiten du bizipen hori sakonagoa izatea, ez? Eta onura positiboiek irauten dute? Harritu gintuen ikustea 6-7 astetara aldagai batzuk, zehazki kohesio sozialari lotutako aldagaiak, jatorrizko maila baino altuago mantentzen zirela. Eta niri txunditu ninduen ikustea nola, korrikako bizipenak edo korrikan parte hartzerakoan sentitutako batasun emozional horrek azaltzen zuela, eragin horien irautea. Eta iraupena aipatu duzu. Bada modurik edo nola mantendu liteke onura psikologiko hori? Nik uste dut, ezingo ginatekela egon kitzikapen maila hain altu batean, hori bizitza osoa maitemendu eta bizitza bezala izango litzateke, ezta? Eta igual ez da hain eraginkorra, ez? Gure eguneroko bizimodurako. Funtzionaltasuna galduko genuke? Baliteke, baiet. Baina, garrantzitsua izango litzateke, aldiro, ez dakit zenbatero egia esan, baina aldiro... Bi urtean behin, nahikoa da? Nik uste dut formulak funtzionatzen duela, beraz horrela mantenduko nuke, korrikaren kasuan. Beraz, ondorio bezala, zer esan genezak? Nik esango nuke Ane Lordik berak esan zuena elkarrizketa batean, ez? AEK-ak korrika beharko ez balu ere, nik uste dut Euskal Herriak korrika beharko lukeela. Talde baten partaide izateak errotu egiten gaitu. Nortasuna sendotu eta ondoko hobeto zaintzera motibatzen gaituela frogatuta dago. Eferbeszentzia, kohesioa eta postasun kolektiboa eragiten ditu. Bizitzako gauza onak konpainian gehiago disfrutatzen baitira. Korrikaren eferbeszentzia kolektiboa beste hainbat lekutara ere zabaldu da. Hor Okzitaniararen aldeko La Pasem. Apirilaren 30-etik maiatzaren 9 izango da. Eta angelun amaituko da. Korreiengoak berriz, apirilaren 19 eta maiatzaren 5 bitarte herrialde katalan guztiak zeharkatuko ditu. Eta apur bat geroago, maiatzaren 8tik 16ra, bretoieraren aldeko gidadek izango dugu. Beraz, badakizue, horietakoren batera gerturatuz gero, etzarete damutuko.
korrika, ala zankoa, aide, korrika, arraio pola. Korrika mundu osoan zehar barreiatu da, eta etxean maitatua dela argi dago. Baina benetan ezagutzen aldugu, zer dakigu bere historiaren inguruan. Nork antolatzen du? Korrika? Joder, pues euskarako organizazio euskararen alde, desde luego. Bino, hainbertze denbora ikusten eta ez gara, ez dakigu nor antolatzen duen. Ideiaik ez. Korrika? Ez dakigu nor antolatzen duen. Korrika? Aikak, ez? Korrika? Aikak. Lehen edizioa noiz izan zen, ze urtetan? Lehen edizioa. Jesus. Aspaldi. Aspaldi, bai? A ber, atzera pixkate ginez. A ber, ez duten astakeri handirik erraten. Bota. Ez dakit ba, orain dela 20 urte edo? 40 urte izanen dire. Ez dakit seguro, pero bueno, igual 42 urte edo, gutxi gora bera, ez dakit, Lehen edizioa 1980an izan zen. Oñatin hasi zen. Zuk hartan parte hartuko zenun? Edizio hartan? Pues bai, zarrotzen bizunez hortan, eta ni partizipatu dut. Bertan egon zinen. Bai. Oñatin nintzen izan, bino berzegainoko guzitan bai, Eta urtengoa nondik hasiko da? Nafarroan? Ez? Gipuzkoan igual, ez? Bizkaian? Ez? Nafarro? Bai? Ez? Nafarro aldatikan? Ze herri? Herria ez, bakit Zuberotik hasten dela. Zuberoko zerritatik. Ai, herria, ai, ez dakit ba nola duen izena. Siberun. Bai? Hasiko da, eta naiz oroitzen zait burutara etortzen orain momentu honetan zein herritan hasiko den. Arekin hasten da, a letra. Atarratzen. Atarratzetik. Atarratzen, bai. Eta zeinek egin du aurtengo abestia? Korrikako abestia? Bai, hori, kantante honek ez, erako dena, nola izena ez dakit. Nafarroko mutiko errek, Que me encanta. Bai? Zeba? Pues oso ona delako, musika ona ibiltzen da, eta nerezat, bueno, ideal. Jo, ba, orduan izena ikasi behar dezu. A ber, perekin hasten da. Pello, zetak. Bai, pello reparaz. Hori bai, zetak. Lehenengo korrika 1980an izan zen. Oñatin eman zitzaion hasiera eta lehenengo kilometroetan argi geratu zen asmakuntza berezia abiatu zutela. Bilbon izan zuen helmuga, garai hartako erakustazokan. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Zuk ez dakit, Maile, baina Urtsak oso ondo daki zergatik elkartu garen hemen. Bilboko Feria Muestras, orain Barakaldon dagona hemen zegoen. Eta Feria Muestrasen bukatu zen lehen korrika. Mailek ez du gogoratzen ze ondio jaio gabe zegoen, baina hemen bukatu zen lehenengo korrika. Urtsa, eta zer sentitu zenuen korrika onik iritsi zela ikusi zenuenean? Lasaitasuna handia. A ber, lehenengo korrikan lehenengoa da. Eta iritsiko zela, bueno, bai, kasi seguru zen, baina kasi. Ikusi genuenean Gran Bian hartu genduen azken kilometroa. Hori, joder, ikusi genuenean Gran Bia guztia jendez beteta eta hori, baina genuen. Amaitzen da. Zuk korrikarekiko maitasuna etxetik jaso duzu, konta iguzu? Bai, nik korrikako maitasuna edo este umbilikalean jaso nuen, este umbilikaletik, eta bai aiken partetik eta bai aman partetik. Modu oso ezberdinetan, aike sortzaileetako bat eta hasierako korrikan antolakuntzan bai egonda, eta amaren partetik urteak eta urteak aekide izan da, eta inurri lan hori egiten. Eta lehen korrikari buruz, etxean zeu zer kontatu izan dizute? Bueno, lehen korrika baino orokorragoa. Ondo atera zela, buruan zutena egin zutela eta itzela izan zela. Eta korrikaren inguruan oso modu ezberdinean, aita gehiago utopia horretatik, zelan momentu batean sortutako txakurra amets hori, utopia hori nola egia bihurtu zen, eta amaren partetik gehiago korrikak duen lan guztia, eta ekide guztien lana. Nola sortzen da korrika bezalako ideia ero bat? Afari batian,
Bai, afariak egon ziren, baina sortu zen AEK kanpaina bat behar zuen. Eta ideia izan zen, ordura arte kanpainak ziren jende guztia leku batera eramatea. Mamesera bai euskarari, kilometroan herri batetara, Marcha por la Libertaden Nafarroko leku batetara, orduan pentsatu genuen, kanpaina bera leku guztietara eramatea, kontrakoa egitea. Eta bai egiten zen errelebo karrera bat Bilbo. Da egiten zuen Club Deportivo Bilbao, karrera bat, errelebokoa. Baina, bueno, egiten zuten, ordu batzuk egunean, eta egiten zuten zeharkatzen zuen Bizkaia, baina zenbait egunetan. Esan genuen, hori ideia ona, Euskal Herri guztitik eta abar. Da, gero, problema handi bat zegoen, zela logistika. Bilatu behar ziren zenbait herritan, jendeak lo egiteko lekua, lagordia, jendea eraman, ekarri, zela ningo dugu hau, oberena horretarako da ez gelditzea. Horrela atera zen, horretarako oberena da ez gelditzea. Eta gauetan, ez da, karo, bialtu behar dugu frontoiak ez dakizer, la letxe, gauetan ere ez gelditzea, eta gau eta egunez, eta horrela atera zen gau eta egunez. Baina hori horrela ateratzeko ausardia behar du. Bai, baina ezke bestela oso komplikatua zen. Zure gurasoak ze emoziorekin lotzen zituzten lehen korrika horiek, eta zugan ze emozio sortzen ditu? Korrika da tsunami emozional bat, zeharo. Eta gurasoek haike gehiago harrotasuna, oso harro zegoen egin zutenaz eta ze volumen izan zuen, eta orain egongo litzateke... Sinistu ezin da, segurazki, ez? Kabidu ezin, esaten da hotxan dion, kabidu ezin egongo zen oso pozik. Eta ama gehiago, lana, maitasun pilo bat, atxikimendu berezi bat. Eta atxikimendu berezi hori batez ere ematen da aekidea izateagatik. Eta nire kasuan, aurrekoan esaten nuen korrika da diamante bat, karreran, momentu bakoitzean, ordu betean emozio pilo batetik pasatu egiten zara. Eta orduan zuk batzuetan bukatzen duzu hori, tsunami batek pasatu zaitu gainetik. Eta hori gaur egun, korrikaren antolaketa nahiko estandarizatuta dago eta bar. Baina gaur egungo gazte bati nola esplikatzen zaio, lehen aldiz nola antolatu liteken horrelako lasterketa bat, ez e-mailik, ez telefono mugikorrik, nola entzien hori? Hori esplikatzeko bebai mairen hitz batzuk hartuta jendearen implikaziotik. Prentza, nola zerbitzen genuen prentza. Joaten ziren Manolo eta beste bi kotxe batzuetan argazkiak ataratzen, emetik eta handik, eta gero ordu batez, arratsaldean, bilatzen zuten leku bat, batzutan taberna baten komuna, permiso eskatuta, da horre egiten zuten gela iluna, eramaten zituzten likido guztiak, rebelatzen zuten antxe bertan. Argazkia rebelatu, da gero kotxa eskina batetara joaten zen atxintxika kotxearekin, 12 baino lehen ailegatzeko korreora, edo eginera, edo deiara, eta bar. Eta horrela egiten zen, jende askoren implikazioarekin. Momenturen bat datorkizue gogora? Lehenengo korrika nuen ikusi nuen. Lehenengo hasikera eta bukaera, nuen gehiago ikusi. Baina hasikeran, gelditu nintzen momentu baten elgetan ikusteko nola igoten zen, oinatitik zetorren. Harri jasotzaile bat, harri jasotzaile jantzita, edurra zen, Lehenengo gaban edurra egin zuen, eta dana zegoen edurtuta. Manga laburrean, bere gerrikoarekin, eta abar, harri borobil bat, hola, eta testigoa beste eskuan. Eta aldatz gora. Galuan pentsatu nuen hau ez da bukatzen. Korrika hau ailegatuko da. Bera, nik ere baditut, hau da lehen korrikako argazkia. Tolosati pasazanean, nien naiz hemen biz kamiseta txuriarekin eta besterekin nagoena. Hau behar bat zukurtza guatuko duzu, lehen giltzaria. Hori ematen genuen kilometroa egiten zuten guztiei, korrika laguntzaileei eta bar ematen genien egin genituen pila bat, hau, eta baita ere medaila bat. Kilometroa egiten zuenari, testigoari. Hau bai. Hori bai. Zoritzarrez neuria galdu egin dut. Nik hau burrea bezala. Ez dira zomango hori argi dago. Maili,
Urtsa, mil esker zuen lekukotzagatik eta korrika hainbeste maite duzuenez, errenebo lasterketak ere maite dituzue? Bai. Nik bai, horregatik egongo gara hor karreran ere. Errelebo lasterketetan momenturik delikatuena lekukoa ematen den hori da. Lurrera eroriz gero, akabo. Horregatik, txikitatik entrenatzen hastea komenigarria da. Gero handitan, hanka sartzerik ez egiteko. Jakin ezazue korrikaren lekukoa artelan badela, eta historian bi lekuko egon direla. Lehenengoa Remigio Mendiburu eskultoreak 1980an sortu zuen. Eta nolatan bururatu zitzaion? Nahi izan zen, enkargatu nagoen lekuko bat, ez dakiz zer egin daula, eta guetxean badaude mila tresna, baserriko tresnako tala, ez? Eta orduan, guain ez, eta nauken almieza bat, almieza da baserri erabiltzen tresna bat, eta kertena hartu zunean esan zuen, hau zein behar du. Hain justu, 1988an berak egin zuen gaur egun Euskal Herria zeharkatzen duen lekukoa, Juan Gorritik. Korrikaren lekukoa 11 eskutatik pasatzen da, eta hauetariko asko aurrak eta gazteak izaten dira. Hain zuzen, etorkizunean korrika bizirik mantenduko duten horiek. Iñaki, aurrek eta gaztek zer dakite korrikari buruz? Bueno, adinaren arabera ezagutza desberdina dautela esango nuke. Txikienek gehiegi ez dute ezagutzen, ez dutelako sekula korrikako esperientzia hori bizi izan, eta koizkorrago egia bai. Nik uste euskara aldeko festa bezala irudikatzen dutela, edo hori dela behintzat korrika. Zuek korrikari buruzko unidade didaktikoak egin dituzue azken urteotan, ze helbururekin? Bueno, korrika ezagutaraztea da helburu nagusia, baina korrikak bezala beste helburu batzui erantzun nahi diegu baita ere. Euskararen aldeko jarrera eta kontzientzia sustatzea, euskararen erabileran eragitea, eta gero euskal kultura eta kulturre referenteak ere ezagutaraztea pixka bat, beti ere lurraldetasuna eta nazio ikuspegia aintzat hartuta. Eta helburu horiek lortzen dira? Alegintzea, azken finean proposatzen ditugun jarduera horiek nahiko ludikoak eta jolastiak dira esango genuke. Eta gero, hausnarketara bideratutako jarduera asko proposatzen ditugu ere. Esate baterako? Esate baterako, edizio honetan lehenengo aldiz, korrika amaitu ondoren gauzatzeko jarduera bat proposatu dugu, hurrengora arte deitu dioguna. Korrika bukatu ondoren ere, 25. korrika iritsi bitartean, beraien hizkuntza ohituretan pixka bat hausnartzeko eta konpromisoak hartzeko beraien erabileran. Eta unitate hauetan sartzen denak zer aurkituko du bertan? Lau unitate didaktiko sortu ditugu, adintarteka banatuta. Ohiko jarduerak izango ditugu, petoaren margoketa dela, ibilbidearena, eta gero 24. korrikarekin lotuagoak daudenak ere bai. Omenaldiaren jarduera adibidez, herrigora zer den jakiteko balioko diguna, eta baita euskararen egoera Nafarroa garaian ere nolakoa den pixka bat aztertzeko baliatuko dugun jarduera. Eta gero azkenik ditugu jarduera mordoxka bat, korrika aitzakia gisa hartuta ere, esan bezala, hausnarketara bideratuak. Ipuina izan daiteke horren adibidetako bat, Goiatz Labandibarrek idatzi du aurtengo ipuina, Gar eta Kea izeneko pertsonaia batzuk ditugu, euskararen iragana eta etorkizuna irudikatzen dutenak, eta ipuinak emango dugu aitzakia pixka bat horren inguruan ere hausnartzeko. Eta hemengo ikasleek unidade didaktiko horiek gustora lantzen dituzte, Iñaki? Guazen gelara, eta ikusi. Bai, guazen. Berak, Ike, hementxe edia lanian. Horra, danak. Ze formal ari zareten lania, baina zer ari zareten egiten hemen? Petoa, jontxo. Eta zuek baldek ez zer den korrika? Bai, zeinek antolatzen du? Aeka, oso ondo. Eta zuek zer dakizue korrikari buruz? Euskaldunak batzen garen festantzeko bat dela, eta korri egiten dugu euskararen galde. Ara, bat dakizue, nun hasten den eta non bukatzen den? Atarratzen hasten eta Bilbo bukatzen. Juntxo? Eta hori nun ikasi duzu zuek? Eski hor jartzen. Hemen jartzen du. Eta zer gehiago dakizue, Lekuko bat eramaten dela. Nork eramaten du? Lehenengoa. Lehenengoak. Bueno, oso ongi. Eta hemen,
zuek ere zeharo konzentratuta ikusten zaituzten. Amaldak ez zuen nork egin duen aurtengo abestia? Zetakek. Zetakek? Eta baldak izu abestia? Bai. Bai? Abestu kontzen dukete? Ea, ba, bi eta hiru. Eren zueren itzarak, Santa Grositikan, zarrak azaduran. Eskutik eskura, hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zetaken Siberutikan mendebaldera da aurtengo korrikaren abestia. Eta seguru Euskal Herriko txoko guztiak ondo astinduko dituela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Xabier Amurizak hasiera eman zion zerrenda luze baten azken katebegia da. Hauek oroitzapenak. Baten bila. Arranaren eraldia lumani berriaz. Zein da zure korrikako abestirik gustokoena? Ba, nik gogoratzen dut asko Gosategi. Zergaitik? Ba, pentsata jat oso animosua eta esan oso proposa, ez? Korrikako ritmoan entzuten jateko. Eta nola zan? Erritmoa nola zan? Ba, hori, bat, hiru, lau, bost, hori. Eta gero, 8, 9, 10, Euskal Herria korri bat. Goratzen ez. Bai? Uste dela, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Bat aukeratu beharko bazenu? Ba, bueno, zerbait muguruzaena bi bamila, zan? Bat, beina. Begira ezazu, big peña, begira ezazu, Big Mac bera, korrika badator, Big Peña buru, mundu batiko! Betagarrina aspaldiko kanta bat be oso polita da. Kanta zan, kantatu dezagun, ongi etorri lagun, Euskara herrira, zure herrira, zatozena. Holako zehazte. Rabiatu zen Afrikan, eta Andoni Gernikan, Maialen berriz Ohitan, Ebaristo Amerikan, Euskal Herrian doa, Euskal Herria korrikan. Korrikako zure abesti gogokoena? Hitzekin. Hitzekin. Dala lau bat urteko edo izango da. Nere Arbizu, Anari... Bai, eta sustraiko linaren. Bale, eta? Hitzekin, hitzekin, hitzekin. Margita, zu korrikako lehen eguneko arduraduna zara. Eta aitzu berriz, Siberu Amaian korrikako arduraduna, eta gau eskolako irakaslea ere bai. Hori da. Zein da zuen korrikako abestiri gustokoena? Nik hainitz maitatu nuen zirkorrika. Eta enetako big beñatzigarri maitatu dizun, kanto ezaharra, bena klasiko bat, bai. Eta horreke dinamika edera ekartan dizu. Bai, abestiak laguntzen du. Bai. Animoan eta sartzen. Tira, aurtengo korrika atarratzen hasiko da. Zertan ari zarete bakoitza zehazki? Ni ordin Siberu mailan nahi nuz korrika antako lanin. Eta horrek nahi diz ordin ni dutala kudatzen kilometroak nurkiosi, nula banatu. Komiteak ere izango dira, ez? Herrietan ere jendea mugituko da. Bai. Prestaketa horretan. Hoi, sustut lehen egunentako, bena mentez margitak aipatiko dunik ben hobeki. Bai, ni lehen egunen arduraduna nuz ordin, eta lan egiten dit gune ezberdinetak, lehenik atarratzaik, eta inuz ebai Baionako lankidekin, eta sumaitaliz biltzen gitutzu hegoaldekoekin, usurbilen. Denak alkarrekin lan egin behar baitugu. Lehen egun horretan zer biziko dugu? Zaki, sorpresarik ere kontatu daiteke? Gaiza ezberdin hanitz, ordin eguna hasiko duzu hamar honetan, korrikatipiekin. Behar baiti hebenko ikasleek parte hartu korrikan. Atarratzeko ikasleak edo Siberu? Siberuko ikasle guztiak parte hartuko dizi.
ordin ikasle handana bat. Eta gero, dukezu hunan beste animazio ezberdin, dantzaldi, antzerki, karrikako musika, gaiza ezberdin hanitz, joaldun zumait, zigant eta gaitero ebai. Bazkai bate eta ondotik honetan, ekitaldi nazionala eta hiuak etertitan korrikan abiatzea. Beraz, aipatzen duzuenarengatik inplikazioa handia egongo da, jendearen aldetik. Zer suposatzen du korrika Siberuan eta kasunetan atarratzen hasteak? Gaiza ezberdin zumait eta pentsatzen dit handiena hoiden duzu euskaldun kopuia edo euskaz mintzo dien jenten kopuia txipitzen nahi dela Sibeun, bai euskal giriotan, Sibeun eta beziki basabuian. Azken inkestek jakasten behiti transmisioa galtzen nahi dela eta hortako korrika hebentzik abiatzen duzu. Eta horretin hortzen euskaldunak, izigarritan motivatu ditut parte hartzeko eta zerbait eder sortzeko heben. Beraz, bultzada emozional handia, Siberuarentzat korrika hemendik hastea. Eta lehen, AEK aipatu dugu, gau eskolak aipatu ditugu, zenbat ikasle daude Siberuan, euskara ikasten momentu honetan? Erraiten duzunaik, ez duzu hainuntza joiten, gehoz eta ikasle habo behitia. Hordin ehunta bost dira eta urteoz, bost bat, hamar bat ikasle gehitzen dira, berri hona. Beraz, prestatu, korrikaren ondoren, prestatu zaitezte, irakaslea beharko dituzue. Tira, beraz, biharko jende handana espero da. Etorriko den jende horrentzat, aholkurik, gomendiorik? Autopartekatzea baliatu eta ondotik denak motivatu egin, kontent, prestegin hortan parte hartzeko, korrikan parte hartzeko eta hola. Bai, botzat rebatzia goizotan eta bihar hoizu egiteko, helpzen juntza. Beraz, ondo lo egin dezaten, deskantsua, energia, prestaketa eta motivazioa. Bai, sostut. Duela 55 urteko korrika bezala aurtengoa ere Bilbon bukatuko da. Oraingoan martxoaren 29an. Betiko legez, bertan deskubrituko dugu mezuaren idazlea. Izan ere, seguru ez dela lehen edizio hartan gertatutakoa errepikatuko. Mezua bidean galdu baitzen. Bidean galdutako mezu hura, bigarren korrikan irakurriko zena, 1976an Ricardo Arregik idatzitako gutuna zen. Garai hartan gainera inor gutxik aurre ikusiko zuen, gaur egun korrika munduan hizkuntza gutxitu baten alde egiten den ekimenik jendetsuena bihurtuko zela. Eta hori, zuei esker da. Antolakuntzan, korrikan eta bidean txalokari zareten guztioi. Bai, egin kontu, ditugun azken datuen arabera, euskal gizartearen herenak hartzen du parte korrikan aldez edo moldez. Aurten ere sekulako jendezak espero ditugu. Eta espero dugu hor sortuko den energia horrek luze iraungo duela. Beraz, gogoratu, bihar begirada guztiak hemen atarratzen txertatuta egongo dira. Furgoneta prest, lekukoa prest, Bilborako bidean 11 bizipen bizitzeko. Bitartean, az zaitezta prestatzen eta zangoak mugitzen korrika badatorreta. Eltiden hastian jabo, bitartean, untxa izan eta euskaraz bizi!